Gaur rostiak izango gara. Eta truko batzuk egingo ditugu. Kaixo, gaur karta magikoen trukoa egingo du. Bolondres bat, zu. Hartu karta bat eta sartu utxune batean. Sartu utxune batean. Eta orain karta asmatuko du. Hau zen. Bai! Kaixo, ni Manon naiz eta karta miresgarria egingo dut. Bolondres bat, zu. Bale, orain banatuko dut 4 zuretzat, eta erakutsi bere. Eta orduan, orain sartzen ditut. Bale, orduan, orain jarriko dituk 3 takito 4 karterenak. Eta orduan, hartu bat. Orduan beste bat gara. Bale. Hau ziren zure karta. Bai. Kaixo, ni Lucia naiz eta bola magikoaren trukoa egin dut. Hemen bola horia daukat. Hemen utziko dut eta orain tapa hau hemen jarriko dut. Eta beste bolatxo bat atera behar dut.